Andoainen jaio naiz. Ikasi dut eskolan, eta gero euskaltegin, Andoainen, euskaltegian, AEKako euskaltegian. Nire semeak eta senarra euskaldinak dira. Gurasoak eta anaiak ez dakite, baina ahizpa bai, ahizpa ondo daki. Gehienez, hizkuntza gustatzen zait, gehienez. Animatzeko, hizkuntzak ikasten oso abesgarria da, importantea da. Belarriprest izango naiz, baina gazteleraz hobeto moldatzen naiz, saiatuko naiz, euskeraz gehiago hitz egitea, baina momentuz belarriprest. Animatu eta parte hartu, hizkuntzak oso aberasgarria da.